Apa, Joseba, zemu zabil, hemen Aritz, Zarauzko-Herrian, ondo ezagutzek. Hemen barruan akaula iriki deu, da bertan Euskal Herriko hamburguesa honena jango deu. Akaula lehen urtean hasi genuen proiektu bat esan zen, hemen Zarautzen lagun batzuk elkartu geha. Nire sozi artean Aritz eta Noemi aurretikan beste hamburgueseri dakela Hondarribian, Rodeo izena ora. Eta uste nuen hemen Zarauzko hondartzan proiektu poli bat sekala esate hamburgueseri bat eukitza bertan. Erotik hasi geha eta goga handia egin egia esan. Guretzako oso garrantzitsua esan da produktua aukeratzeko garaian dana bertako produktuak initea lana, Joseba, de hecho, ogia zuria da. Akaulan ititugun hamburguesa guztiak Galiziko haragiak initea. Autore hamburguesak dira, ez dira hamburguesa sinpliak. Azkenian, elikagai ezberdinak erabiliz, zapore ezberdinak sortzeko. Eta, bueno, ilusio handiakin oantxe bertan hasi gana da, brantxak iten. Nik uste, Zarautz bezalako herrian ez dagoela oferta handikan hortikan. Pankeikak, gero rancheros, gazia, gozua, nasketa bat. Eta lehortatikan, bai, polita ira esaten esperientzia. Akaulako hamburguesak ezagutzeko, honena guazen sukaldi ezagutzea. Hemen, Valentziaga hamburguesan sortzailean nire tokaioa Aritz. Kaixo Joseba, Valentziaga hamburguesa egiteko ingredienteak badaukagu hemen. Hasiko gara albaka olioarekin, ospina pizka bat, maionesa toke bat, gure haragia eta zu egin dago ogia. Bestaldetik hemen perretxikoak, espinakak, guk hemen tomatiei gure toke magikoa emateo da belar fina jartzezkio, tipulak eta irugiarra. Lehenbizi, irekiko dugu ogia eta maionesa pizka bat jarriko diogu. Orain, plantxara eramango dugu. Nik honen lagunduko izut. Botako dugu haragia, kontua hondirekin, mamitsua geratzeko. Haragia egiten den bitartean, tipula pixka bat potxatuko dugu plantxan. Eta orain, irugiarra egingo dugu. Tipula erdi egina dagoenean, perretxiko batzuk jarriko dizkiogu. Eta azkenik, tomatea botako dugu. Eta azken unean, ogia txigortuko dugu. Lan gogorra egin dudanez, zuk montatuko duzu hamburguesan. Primeran, saiatuko gea. Vale. Zuk esan zure gaizkite bat, Bai. Bueno, horren ogian basia jarriko du. Bertan hamburguesa. Orain jarriko dugu tipula eta perretxikoak. Eta bain, irugiarra, ez da? Bai. Bain, tomate pixkat. Gainean. Oso ondo. Orain espinakak jarriko ditugu. Eta ospin pixka bat botako diogu, eta olioa botako diogu. Eta orain ogia jartzen dugu. Eta borobiltzeko patata batzuk. Hamburguesa hau, Valentziaga izena, getaiko modistai hori eginez. Bueno, Joseba, urrena elkarrekin surfeatzea honean, honea etorriko gaituk hamburguesa garba jatea. Akaulan zure zain gaude. Aio!